Hondarribin etxe bat lortzeko, belaunaldiz arazo bat izan dela. Jende asko Hondarribitik ateratzen da, hemen asko saiagoa delako lortzeko etxe bat. Datuen arabera, gutxi gora bera 800 etxe hutsik daude, eta guk uste dugu udala benetazko politika bat martxan jarri behar dula arazo hori konpontzeko. Bai, hori, Ibanek aipatu den moduan, EH Bildutik uste dugu benetazko politika instituzional bat egin behar dela arazo neri aurrera egiteko. Bai gazteak, bai familia monoparentalak, bai zahartze prozesuan dauden pertsonak arazoak dituzte Hondarribin enbazipatzeko. Hori errealitate bada, urtetan paiatu dan zeo zer eta benetazko politikak ez didari egiten. Hori dela eta EH Bildutik sortu genuen etxebizitza lantaldea, iritikateko lagunekin batera txosten bat osatu egin da, nun udalezetik atera ditugun datu egaz eta azterketa bat egiten da eta alternatibak proposatzen dira, eta gure proposamen nagusia da ez dela beharrezkoa oraingoz behintzat eraikitzen jarraitzaena, eraikitze politikaren alternatiba bat sortu nahi dugu, eta da Hondarribin jada urtetan hutsik dauden 800 etxebizitza horiei irtenbide bat emotea. Horretako gure plana da lantalde bat osatzea udalaren barnean, nun negoziazio eta elkarrizketa fase bat abiatu etxe hutsa horien jabegoekin eta aukerak aztertu. Jabegoekin negoziazio prozesua amaitzean, hor planteamendua izateke jendearen eskura jartzeko prest dagoen jabeekin alternatibak eraiketzea, alde batetik alokairu sozialen bidez eta beste alde batetik kasu batzuetan eraikin osoetaz hitz egiten ari garelako, eraikin oso horietan proiektu kolaboratiboak aurrera eramateko. Bai gazteentzako eta baita zahartze prozesuan dauden jendeari gaur egungo errealitate gordin badanari irtenbide kolektibo bat emoteko. Elkarzaintzarako, elkarbizitzarako eta gero bezaletik edukiko genituzke beraien etxe bizitzak hutsik mantentzeko erabakia mantentzen dutenak, eta horiei planteatzen duguna udaletxe askok egiten duten moduan eta legeak baimentzen duen moduan hutsik geratzea garesti ateratzea eta ez bizitza duin bat aurrera eramatekoa. Eta horregatik planteatzen dugu IBIaren 150%ko igoera planteatzen.